Kaixo, txoriene, Zigoriturrieta, kaixo, eguerdion. Berdin, Patrizia Vitali. Gaur, asteazkena, bagizu, errezeta tradizionalen eguna. Eta ja, 2 urte daramazkigu sekzio honekin, baina ez di errezeta tradizionalak agortzen. Bueno, errezetategia luzea da, eta gaurkoan nik ekarri dutzuet, beste errezeta tradizional bat, galeperrak saltzan. Bai, nik behitxu nahi nolako Bilboko liburuska baten, blog batetik atara nagoen, eta blogak esaten zauen, zala olako liburu tradizional batetik bai. Beraz, hola ningo ditut. Osagaiak ikuste duzue, simple-simpliak eta gutxi, beraz, bueno, goxua eta betikoa dan errezeta bat gaurkoan. Da, zigorrek berdin egingo dago, ez? Bueno, a ber nola tatzez, Santa Ageda bezpera degu, baratxuri eta txorizo arantzazu sopa egiteko eguna. Bueno, igual bertxotan ez zara oso ona, baina sukaldian trebiagoa. Sartzea zaila santana hor. A ber, Santa Ageda bezpera du, eta, bueno, banekin dut hori, baratxuri sopa berezi bat, eta, bueno. Arantzazu erara. Bai, txoizuakin, eta, bueno, holako sekale hogia, bauzka berezitasun batzuk. Ez, oinatikoa da errezetia? Oinatikoa? Arantzazu? Bitu, galdera ona. Amai galdetuko. Galdetu, segi. Amai galdetuko zatia ia handik ezaguna dan. Lehengo, galeperrak. Bota. Galeper bakoitzan barruan eskai adartxo bat sartuko. Aragisak atzaz eta piperoltze sondu eta kasola baten gorritxuko. Kasola berdinean, azenarioa, tipula da barren gorrixak erregoziko ditugu, eta barazkisa gorritxuta dagoenean ardua bota eta alkola lurruntzen utzi. Jarraian tomate saltza bota, nahasi eta harto almidoia saldan disolbatuta gehitxu. 20 minutuan suertan jain kosinauko, eta bitartian patata laukitan moztu eta frigitxu. Gero azkenengo momentuan gixatura bota eta zerbitzatu. Beraz, listo. Nik honek galeperrak, honek egazti txikitxo honek, erosten dituen txakurra jateko, esan dute behin baino gehixeutan, baina holan, eta osorik eta gordin jaten zituen holan asurtxotanakin eta egia da, animalixei eta txakurrei, ez da komeni, egaztien ezurrak eta emotia, kozineuta dauzenean, ze elastiko bihurtzen dira da horrek adiet txarrak izen, baina bestela ez da arazorik, holan gordinik izen da. Berez, bueno, kasola bat, utziko zuan, hementxe, markatuko ditugu, oliba olioakin, gatzakin da piperoltzakin, eta gero, eskai lehor apurtxo bat, sartuko zau, hemendik. Ipur dixen, honeia garbitxuta dauz, berez, ez da arazorik, bestela garbitxuen biko zian. Hauei, bestantzien kipula ere pixkate, kipula xarratxoa zartzea, hori oiagorrai asko itzen zaio, zaporea moteaz gain, bigundu eta kipularen azioa lagundu iten du, haragia biguntzen, eta hori, eiza egaztiak egiten genituenean, lehen antzina, aspaldi, bai, segia da, hori etxean egiten duanean, oitura ikasi nuenean egazti, bitu, eska amasei urte nituen, nik ikasi nuenean egaztia. Antzina esan duzu nian, emoten dau 1840 marrian zala. Bueno, laro eta amabigaren urtera juten gara, Zu laro eta amabian untzinean biteli? Ni aurre eskolan. Antzina, orduan, Antzina, orduan, ikasi genuen, sartzen genien beti hor, eta horren laguntzen zuen. Eta ni galeperrak eta gogoratzen ditut, osaba eta historiak izan ziren, eta gu horre Nafarro eta Errioxa aldera eta juten izan gara horre Arnedio ingurura, eta ni horaitz gogoratzen naiz, udan, beruakinetan, osaba etortzen zenean, eta galeperak pospolinak, guretzako lehen pospolinak. Pospolinak? Pospolinak. Ez dut entzun sekula pospolinak zena. Gogoratzen zan, egun baten saiatu ginen hemen kantua pospolinana nola esan, eitzen zan, da hor, negozio. Ondo esan duzu zigor, saiatu. Saiatu. Nik badauka pospolinan, antzeu pospolin, eta pospolina, nik txikitatik, gure aiteak eta beti pospolinak ezagutu ditut, gero ezagutu nuen galeperrak zila. Iza galeperrana gero ezagutu nuen, baina nire osaba eta joten zanean, pospolinetan joten zan, eta ni gogoratzen naiz, ekartzen zituela dozena bat, eta hemen zintzinek goizian, eta ero arratzaldean berriro joten zan. Eta, hemen berez, negua, oine Afrikan egiten dute, baina udaberrian pasatzen dira Europa aldera, eta gaina Espainia aldean da pila egoten dira, gu hemen gertu, Nafarroa eta Errioxako gari artean debiltzen dira eta hor, eta hemen ugaltzen dira, Eta, afizio handia dago, baina ala ere esan diate, lagun badaukat hori nik juten dela,
Eta orain, lau ero bost botatzen baditu, ja pozik egoten dara. Honek aztegixetakoak eta izaten dira gehiago. Gaur egun jaten ditugun gehienak aztegikoa dira. Kolorean nabaritzen da. Nik, garai batean zatizut, guk jartzen genituenak, danak izakoak izatu ziren, koloreak ez daukazte ikusirik. Tamainak igual bebai, haundixabak izango ziren, ez? Tamainoa txiritsua dira, baina bai daukatena aragia ilunagoa eta saborea baita ere, noski, gogorragoa eta aragi ere gogortsuagoa da bestia, baina zegatik, kirola indutelako. Hauek ez daude astegi batean erdi geldi, hauek bizira honin behar dute, eta gainada animali bat, txita jaiotzen direnetik, ja aste gutxitara, bi astetara ja amarekin kanpora ateatzen die, zertara ja egan iten dute, eta 6 astetara, badoa. Hala, martxa. Hori, beste animalia bat zuekin patri, zarako, ez dut ikusi, gustatzen izan zaizki beti, dokumentalak animalienak eta amaten zituztenian da. Eta horra ez dokumentaletara jun behar. Behiak, txala jaioten zanean, egunean zuti jartzen ziren. Gizakiok, zenbat denbora behar esaten dugu, ibiltzen pixkatatzeko? Kondaukot urte terroi, ez? Urte eta... egia da, hor ze... Umian arabera dela, ez? Ze txarra diren konparaketak, hori konturatuko zara parkean. Parkean, azkenean iten da kuadrilla bat, ez da zure kuadrilla. Bai. Ingo zara lagun, beste guraso batzuena, parkean koizituko zuena bereiekin, eta hoetero okerra berango za, baina Peruren aita eta ama dira, ero Maritxurenak eta ez da izan, eta konparazio gazten dira. Nire hitz egiten hasi zain, 3 hilabetekin, da, zupetzen jo, nirea... Oaindik iztu ezer zaten. Eta neria zutitzen hasi zan, katamarra hasi zan, 4 hilabetekin, eta neria ibiltzen hasi zan, ez da izan, 20 hilabetekin hasi zan ibiltzen, hori bai, jekizan egunean, 10 metro izituen oinez, da ordura arte esan ibili sekula. Nire amak esan zoztan gauza bat, nerabia nintzenean, eta nerabia ginenean, badanak konparabitzen ginen da, nik daukat hau da, nik ongonaz ez dakit nora da, nik ingot hau edo, nik ikesiko hau da, nik atara ditut ez dakit zen nota. Eta ez horretan behitxu, konparazioak, haundixa inala edo zu hasiala, ez die geratuko. Da gero izango da konparazioak, da zur nun itxeo zulan, da zur nun bizizara, eta zure semia, hori ez, noiz azten da berbetan, da zure semiak ze ikasiko da unibertsitatean, da zure semia eskondu da, eta aukitzen dozunean hilobak, dana, doiala, dana die konparaketak bizitu da zuen, orduan, ni horko jokuetan ena sartuko, lasai. Baina bada, eta nahi gabe, ateratzen den kontu bada, eta bai, gizakia gara kontu horretan, beste animaliekin, beste animaliekin hori nahi nuen esan, ez? Ikusten dituzu saldiak ero, ez? Behorrak izaten du moxala, eta egunean bertan jasuti jartzen dira, eta gutxira esnea eraten azten dira, baina gero belarra jaten daude, eta gizakiak alde hortatik, niko patxada sartze ditu gauzak, dordokak ere, honek ikusten dira, honek ondartza horietan nola are artetik ateratzen diren arrautzak, eta gai diren itxasora juteko eta beraie bakarri moldatzeko. Gure ez dio guztien, ez da guretara hurbiltzen ere olatu bizka bada. Gureak 25-26 urte daukan arte, ondekan etxean. Edo 35. Hoiz esan barrizur, 20 ja gaur egun gutxi dira goten dienak, eta egia da, askotan... Gauza egoera ez da barreina, hori da, nola dauden etxebizitzen pixi bat, hori, zingan hortan baina. Baina, nik esaten diate, nik hausia gaztea, umeak kasu iten diaten amintik, eta nera beha ja paso iten dutena, ez? Nitaz da, eta jende heldu guztiak esaten diate, lasai, horre bueltatuko dira berriro gero etxera. Bai, lasai, gero etorriko dira, gero bueltan etortzen dira. Araiz amaiur hemen egon itxauten, nahi zuenean etorri. Aretzen taperren bila etortzen da. Bilbo bizidala taperren bila etortzen da. Taperrak bebai, egingo ditxu galeperranak, galeperrak egin ditxugunak da, lehenko gorritxu bat eman, hemen txigortu ditxugu behintzat kanpotik, eta gero, barrukoara gisa, jarraitzuko gu hementxe barruan gixatzen. Bitxartian, hementxe galeperrak askatu dauen suku goxo honeitan, gabiz, tipula jartzen, tipula erregosten, eta erregoziko ditugu bai, 2 eszenario eta 200 gramo barrein gorri. Dana ondo txikituta. Gero hemen 2 aukera dauz, bata saltza pasatzia, hau da saltza birrintzia, edo holaxe bertan zerbitzatzia. Gero ikusiko, denbora zelan gabizen, baina... Orduan badezpada txiki moztuko. Badezpada txiki moztuko, baina bueno, hori, nahi dozuena.
Pusketatan bebai, onartzen dugu. Bueno, galaperrakin jarraituz Patri pixkat horri esaten izuna hoin, nola kutxia dauden da, bueno, hor gero farduak eta egiten dituzte eta Nafarro aterriza inguru horietan, eta askotan, umea edo galeperra beraiek fardo artean geratzen dira harrapauta, hor hiltzen dire pila bat, eta, kontua da, esaten da oso emankorra dan gazti badala, ez? Urtean 3 aldiz erreun ditu arrautzak pila bat jartzen dituzte, alde horretik, ikusten ditu oituak gaude, gaur egun dendetan eta galeperran eta arrautzak eta, nutrizionalki oso interesgarria direnak, eta prestatzeko ez daukatela, beste arrautzak, oiuaren arrautzak erabilia ditu zuen, prestaketa guztietan erabilia ditu zela, baina kantidade txikian. Hori bai, oskola tamainuarekin ikusita gogorra da, jendeak uste dela hartuta kras-kras beste bezala eta holan, ez. Labantxo batekin egin bida, eta delikatua da, gainera. Punta sartu, eta hor gomendatzen dizugu, beti aldala, hobeto dala lehengo katillu batetara, eta ero katillutik hartuta sartaira, ero galdarrestatu, ero nahi dituzuna. Eta eguziak inaldituzue. Denbora noski gutxio. Euskal Herrixan gainera oso apreziatuak, hemen txeba daukagunez, gure gastronomia miniaturan pintxuak dien hontan, bai Hildatan ikusten die galepera rautza egosixak, bai oran galepera rautzu egitxuak, txistorra eta ostore gainean, edo? Krok madame sandwichen genuen txapeltxoa, galeperaren arrautza bat izaten da, bere txapeltxoa, eta, ematen dutela jokua, oso polilla di, ez da ikusitu zuen inoiz askean, baina zaila bizta ona behar da, ondo kamuflatuta daude, bizitien ingurura, eta kolorea horiska horiekin da, marroiakin da, eta orduan, arrautzak bezala, arrautzak badauzkat olako puntu beltzak eta hori da azkenean kamuflatzeko, eta beste, beraien arerio gandik, ero, zaintzeko beraien arrautzak, ez? Neako datzunaz, nera ama eta nire gurasuak ibiltzen ziren auzoko jaixetarako, diru ataratzeko, eta hor, jai batzordien eta ibiltzen ziren, txarangan da, beti izan dio oso saltxero, eta basauen taldeko bat, euren kuadriako bat, ninez, Errioxakua zala, eta diru atarateko, eitzen zabien auzoko jaixetan, Santamainako arrasateko auzoko jaixetan, kojonu duen fiesta. Kojonu duena? Kojonu duena. Eta kojonu duen fiesta nik hori eta ogizatitxo bat, txistorra, eta galepera arrautza bat frijitxuta. Eta horrek saltzen zen, euro batera, jatzen zabien... kojonuduak? Horre deitzen dira kojonuduak, bai? Hori txikitatik ikasi dut. Eta beti hartzen ditut ustaian, egun horretan, ninesen omenez, nire gurasuen lagunan omenez, eberak Errioxatik ekarri zauen, oitxura hori, da. Eta nola daude kojonuduak? Bere izenai omenaldixa egiten oso goxuak. Oso ondo, baina festa aipatu duzulak, nik gaur, onantzan etorrela, gazteak eta ikastolakoak, jesuitetakoak eta durangokoak, hori nik nire saiozoian indakoa banaiz eta, Santagera abesten ja atera dira durangoko kaletan, da Durangaldean eta niko ohitura dago, gero hor, berri zen, elorri zen daulan, iuntzi zen, zeiterdi zazpirek inguru ateatzen dira, eta azkenean, hor pixkat, azkenen urtetan indarra hartu duen zerbait izan da, gu gaztetan ezagutu genuen, hor makillakin ateatzen ginen, gero pixkat, ikastolakin ataratzen ginen. Galdu zan, eta oin berreskuratzen ari den zerbait bada, bai. Zure seme-alabak eta ez die urten? Gure seme-alabak ez die urten. Ez die urten. Baina, Durangon bai ikusi ditut, eta pixanaka, adiran, zerbait abadinon badakit, arratzaldian atarako diela, honek, alkateak kuadriako dugu, eta esan zigun, gara arratzaldian atean behar da, eta basarri etxerik etxekun behar da, eta, ni errespetu bati beste batik, ni makilla joteakin, ni horre balio, ni lurra esnatzeko balio, ritmoa eramateko. Orduan, tokako jako? Uniko nire hotza ez da, munduko ez dakit. Zuraman basarreraino helduko die? Ara joango die, kanta-kantari. Euban ez da egon hainbeste oitxuraik, Gabonetan onda holan, bai, Gabonetan abesten da bai, Gabonetan bai ateatzen ziren, da horre etortzen ziren, baina abestetan gu askena gara. Gure txian askena da, eta, Euban nik ez dut ezautu, ni betik Durangon da ezautuot eta Durangaldian, baina Euban bertan auzuan nik Santageda abesten ez dut ezautu. Hori bai, estrofa pila bat ziren. Eta gaina Gipuzkoan beste bat daukazu, guk ez dugu olesero ez da hori guk ez daukagu. Guk daukagu Gipuzkoako bersioa Santagedakoa,
Arrasate Gipuzkoa da hori besto entzun nik sekula. Bueno, nik betu dauka, gaina nik apuntatu egin dut, Donostialdekoa izango da. Zorion etxe ontako denoi. Guk hori ez, guk hori ez. Guk horrekin ez egin azten. Guk Santa Agedakin azten, eta ez dakit nik uste dut. Badaki bertso pila badaudela eta batzuk berdina dira hor, baina historia Agedarena, Siziliako Agedaren historia guztia kontatzen du bertso horietan. Baina ez da izan bat estrofa diren, beratzia mapiku dire. Pentsatzen hori zala... Internazionala. Nik ez daukat inundik horretzapenean, hori zuta bestu sekul. Igual bertsio modernoa da ez Gipuzkoarra. Ez dakit. Bueno, hor bestaldean, txorienea.itv.eus idatzi mesedez, eta ia zuek ibiltzen zaeten, ero ateatzen zaeten, eta nola abesten duzuen, aber estrofau ere bala niri, bintzat, hau, eta gero egia da, interneten da sartu nahiz, behiratzen pixkat, eta askotan agertzen da, baina beste baita ere. Bueno, honei, perretxiko egin notzatena da, apurtxo bat papera urakin busti, eta apurtxo bat, hemendik, garbitxu bestela, txorrotaz pixan bebai, busti, da gero ondo lehortu, erregozi biditxu gorako, ez? Baina, hori, komeni dabe, asko ez bustitzia, horregatxe komeni da, trapotxo batekin itxia, ze honek, ura behapatien xurgatzen daue, eta orduan, perretxiko kontutan eta ez da komeni be. Eta garbitzekotan, hau edie, bakarrenetakoak garbitxu aldi irela, baina, alba, txorrotan azpian ez uretan sartu, ze orduan bai zurgatzen dutela, eta... Saltze dituzte olako broxatxo batzuk, berezixak, eta holan areak entzeko. Labanak, honet daudena, pertxikeotan ibiltzen bazate eta gaur egon saltzen dituzte laban bereziak eta zeinak atzekaldean olako broxatxo bat daukan, lurra eta holan gainetik eta kentzeko, eta bestela traputxo batekin. Baina, nahi baduzue hartu, eta plastikozko poltzakin jugun, eta han sartu izerditan, eta zolakoak ere ikusten dira, hotzarakin, oaindik jendeak zorionez jarraitzen du, baina beste ematen, baina, bitu, atean eizkotxetik, buelta ate ematen, eta papatean onjoak ikusitut. Eta hotzara gabe etorri naiz, kotxera jonaz, da handeukan olako plastikozko boltzan, olako kasutan, baina bestela aukeran, badakizu olako hotzara batean, gero esporak eta irekitzen juteko, eta motxila berezi bat atera zuten bere garaian, ez da nik etorkizun handirik ero izan duen, ez diot inori ikusi, ni badakit saldu zutela, motxila berezi bat, zeuskala azpian, atzekaldean, zulotxoak. Gero esporak eta... Orduan, izuk sartzen zen itunan jasoala, pertxikoak eta onjoak eta azpitik zulotxo batzu zeuzkan, eta hortik, esporak. Baina egia da, nik, eta horretaz ustot itzein genuela duela urte asko txorienen, ikusi dut argazkia, badakin nolako da, baina ine hori ez dut ikusi motxila berezi hori. Nik ez dut ikusi egisa esan, seguraz ez dut ikusi. Lehenko gunean ikusi nauen, influencer euskaldun baten bidixo bat, Eder Iglesiasena, ez dakit ezagutzen duzun, edo jarraitzen duzun, Eder Iglesias deitzen da. Hemen EITB noiz baitxe reportaiak eta egin izan ditu. Eta gertzen zen, omenaldi txikitxo bat itxen, Bilboko azkenengo hotzara dendai. Eta jendia iruzkinetan, bidixo iruzkinetan, alizarrian dauen denda bat, hotzarak saltzen ditu. Eta jendea iruzkinetan oso harrituta, baina bakarrik hotzarak. Eta hotzarak bakarrik, eta mimiriakin injako beste produktu batzu, baina da garai bat. Aukiak ero ingo zituzten, hotzarak, eta olako, goporrantzekoak ero baita, hortan ere, baina egia da. Baita, olako gauzak egia da, galtzen da bizela, eta politxa diela ikusteko, eta ez bakarrik ikusteko, ze olako dendekin, askotan pasatzen da, eta ez dut, zelako politxak ez, olako aintzinako dendak, ez, politxak ez, erosi bebai egin bida, Bere, soparitxoren bat edo, egin bihar badozue, olako betiko dendetara joan. Ez da perretxikotako juteko bakarrik. Nik etxian dekorazio bezala dauzkate. Fruta eusteko, nele musua dauka etxian, frutan ontzi bezala, olako hotzara badauka, eta gainera, horren esan da, hau pastela, pastela azkenean bada hotzara bat, petixuxakin egin dago hotzara bat, eta itxura hori ematen dio, ez? Oinarrian dana petixuxak, jarrita, beti adienak, eta ero itxatzita, kola moduan karamelu erabiltzen da, eta hor heldulekua eta dana dauka, ez dira heltzen, heltzen baduzu apurtu egiten da, Baina, hotzara baten itxura dauka, eta ze polita da, txikia bat, etxean txikia genukan niko horatzen az, lehen amakin bizi ginenean, antzina, giltzak eta ukitoko olako hotzara txiki bat, eta antzan giltzak, etxeko giltzak, hartu eta pum,
etxeko giltzak gordetzeko, hotzara polit bat. Hau esan da, tantzinako kontuetara junda, bitu, hori bai, Bizkaian aldean ez, baina Nafarroan ero jote bazarte, nik arzolak nituen ezagutzen. Osea, ikusita arzolak dira, hau batez ere erronkari baiaran, pila bat daude, zenbatu dituzte, 150 gora. Eta hau da, etxeko sarreretan, errekako harri txikiekin indako marrazki horiek, lauburua direla, izan aldira. Dauz oso landuak, ikusi ditut argazki batzuk, jodiela, pasada bat. Hau 16. mendetik, ja bazeuden, baserriak horre, erronkariko baiaran ja, 16. mendeko baserri berrituak badaude, eta horietan agertzen dira, eta pila baten, lehen garai batean hemen, gaur egun, baserrietan zer ikusten da pila bat. Kontatu, padre puta. Bueno, hemen dira, barazkixak erregositxa dauz, ontxe botako ardo txurixa. Vale. Hemen utziko ditugu, utziko dugu alkoa elurruntzen, sua altzatu dut, aragixa barrura. Eta hemen gelditzen den, ez da olixo da zuku asko geratu, baina hori be barrura sartuko, tomatiakin eta saldakin batera, eta hartu almidoiakin batera. Hau, 20 minutuan kosinaku, eta bitxartian joango gara patatak frijitzen. Bitu, hemen gaur egun zenbat baserritan ikusten ari gara, bere garaian modernoa izan zen, lehen baserriak hemen harria dana biztan zegoen. Gero modernoa izan zen, hartu, eta hormigoiakin estaltzia, ez? Pareta lixuak eta zuriak. Eta gaur egun zenbat ikusten ari gara, hartu, eta gaineko geruza hori, zementuana kentzen, eta berriro ere harria biztan uzten da hori. Hauekin, arzolakin da, berdina gertatu zen. Modernoa izan zen orduan, lurra lixua, sarrerako etxeko sarrerero, lixua izatea eta ez da izer, eta hainbat, galdu inzien horrela, eta berreskuratzen hasi bai, eta nahi diote eman, behar duen bere importantzia eta indarra, ez? Izatea, gaur egun, hainbate baserritan eta etxeetan dauden honek eskutua, familiko eskutuak eta dauden moduan eta berdina izatea honekin arzolakin, ez? Hartu eta berreskuratzen ari dira, eta ainara dara, etxe baten inguruan asko esaten duena, bere nortasuna, nor bizi da nor, historia, zerbait kontatzen dute etxe horiekekoen inguruan, eta, ogibide bat lehen galdu zana, ze horrek errekatara joan behar zien, harri txiki horiek jasotzen, kolore ezberdinak, tamaina ezberdinak, eta, hori guzti hori, berreskuratzen, eta egia da, erronkari baiarakoa dela gehien bat. Badaude, Euskal Herri guztian zer daude, baina hemen kostaldean, Bizkaiak, Gipuzkoan gutxiago, Arabi inguruan da bai, iparraldean baita. Bakitu ontxe, berreskuratzen dabizen olan aintzineko gauzen artean, ez dakit guk ikusiko dugun, edo niri gustoko jaten behintzat, herrixetako, plazetako kioskuak errekuperatzen. Pentsata gauza politxa, zuk esaduzuna moda kontuagatik herri guztixetan kendu inzienak, baina, ez dakit nahiko inzagutza ditut, 2 edo 3 herri badauz, ez? Deban badau bat, Donostin badau bat... Durango gu badauko baita, eta egia da, Durangoko erabiltzen da, ez da, inoiz jaietan daula musika gero sariak emateko erabiltzen da. Beto, duatloia eta Durango duatloia eta egiten danean, edo olako lasterketan batera, eskurdi erdian bukatzen diolako gehienak, eta han badaulako kisko handi bat, eta han egiten dituzte. Eta olakoak, niri olakoak guztoko jaten, ez dakit, errekuperatzia edo gehiago ikustia. Ze Algortako San Nikolas plazan, nik ez dut ezagutu, baina omen zaben bat, politxe da ikusten duzunean aintzinako argazkixak, eta gero egia da praktikotasunagatik egiten dela hori kendu, eta herriko plaza dana eremua erabili gaurko antzerkixak eta kontzertuak eta eskaintzeko, ez? Baina, ez dakit. Horre die... Gugor daukago referentzi moduen, eskaraira juten garenean, umeei, eta esan dio, eskaraira segun zer dagoen, jente pila bat ibiltzen da, eta umeei beti esan dio. Neiko azke usten ditugu, gana hartu, eta hori bai, galtzen bazarete edo ez bagaituzu ikusten, kioskora jutea. Kioskoan plaza erdian kontrolatzen dute, hor arte bai, kontrolatzen dute, eta hor geratzen gara, eta hangera horretako referentzi moduan hori daukau. Bai, hori, ona da. Hori, edo beti funtzionatu izan duela, jende asko dagoenean, telefonoa apuntatzia eskuan. Nik hori jarraitzen dut, ni oraindik
Hortan, ni beldur pixate bate. Hori txakurra bezala, txip bat eraman biko zen. Bai, Bilbora eta guazenean, eta jende asko da bilenean, eta nik hartu, eta espada, idatzi, azkenengoz, ustot izatzala, Euskal Herria Palestina partido, futbol partidan, atzeon jende guztiarekin hartu, eta ekilur ona. Eta hartu, danei hartu, zenbakia idatzi, permanenteak badazpada. Ondo markauta. Ez dizut esango tatuajea modua, baina kostatu zan hori garbitzea. Eta galtzen bazarete, esan deitzeko aitatxo hori, eta torreko nizuen bila, lasai. Horrek beti funtzionatu du, boligrafon bat beti daukazu eskura, eta... Truko ona. Gordetzen dut, urte batzutarako. Gaur egon jendia gara hartuta, zenmia eta txikia guria, ez gaita holako erloju telefonoan edo. Ja, nik hori hemen txorin, deskubritxu dut, batzun semeara bekin da holan, nik nire mobialena aukena, 16 urtekin, ikasbidaian joan nintzen nian, eta hor klase guztixagia bazaukan, nizan nintzen azkena, eta hori baina ointxe, hori erlojuak eta eramaten didez. Gure nausian ekin kuadrian, 10 urte dauzkala, maika, gehien daukate, berak ez dauka oindik, baina esate duzetako biozu leki. Zure lan guztixa deki, Orduanik, nahi bado jakitean nun zauzen, honik enda, badisa da. Eki oso praktikoa, egi alde hortatik ez tozko eskatzen, txikixak, eskatu osko, lurre 7 urtekin da, eta Nikolako erlojuak, zetako behar dozu. Beti gure inguruan ibiltzen zara eta, baina lagunei deitzeko, eskatu nire telefonoa, nik itxiko zu telefonoa, eta deitzeko bada. Nire praktikoan az, eta horregatxe, ez dut karnetik ataraten zeia, nire aldamenean, mundu zoa dugu kotxia, orduan lagunen batek bauka, bikotiak bauka, lagunixek bauka. Karo, edo bestela, baina lehen makillajikoekin hitz egiten, hori, zuk erabiltzen duzu aplikazio hori, oso praktikoa dan zerbait da. Oso praktikoa da. Zer ni beti lehen esan izan du, Durangotik Donostire etortzeko oso gaixi da. Trena, eta bestela ez daukagu autobusa eta Bilbora junberko nintzake. Eta trenak 3 ordu tardatzen ditu, eta ni hona etortzen naizen orduetarako gaizki ibiliko nintzen. Orduan, esaten nuen, ostra, behar dugunean kotxe gabe geratzen ba naizero, nola egiten dut? Eta egia da, horako badauz aplikazioak kotxea elkar banatzeko eta orduan itzen dozuna da, bidian elkarrekin joen, eta 4 pertsona joaten gara kotxe berdien, orduan, gutxio kontaminatzen dozu. Hori da, alde hortatik, nahiz eta... Kutsatzen dozu, eta gainera, merkia guataratzen jako gidari saibe, beraz, badano kontentu da, goizien goiz, berbain biozu. Batzuk badauz, zuk ez dakiz taldeko esaren, baina badauz batzuk goizien goiz, ez dagoenak gure hitz bat esatia bez, eta beste batzu, badauzela hor kontu kontari. Dienak, ez? Hori, baina hor, aplikazio eskatu aldozu, zu iztuna bazaren, hori jarri zeike, da, hitz egitea gustatzen jat, edo musika gustatzen jat, edo ez, edo kasu itxia, edo ez beste gauza bada. Nik laguma daukat, astebururo Madrilera juten dela. Eta honekin juten da, eta beraz, eta gasolina, claro, bete egiten du kotxea, beste 4 pertsonek hartzen ditut, eramaten ditut, eta askoz ekonomikoki ere, hobeto ateatzen zait, bidai hori. Orduan, alde hortatik ere, praktikoa dan zerbait bada, ez? Eta zuk esan duzu, ekologikoa ere bada, zenba jente, eta ez hona etorteko, edo zein tokitara juteko zenba jente ikusten dugu, panaka juten direna kotxean, eta hori, gu futbolean semiarekin, ez? Hasieran hartu eta guraso bakoitza bere semiarekin baten igual 2 ume. Baina bakarra kotxean da esaten da, mesedez, hemen ezin dugu inola. Hartu eta aste bukarero 2-3 kotxe adostuko ditugu, eta gehien bat hori, eta ban txandaka soi ez da... Txandaka juten gara, eta, eta gurasoan nahi baute joan partidu ikusten, orduan banatzen gara gurasoak 3 kotxetan. 3 ero 4 kotxetan, segun zema guraso juten garen. Igual guraso guztiek, esatu du, gaur ez dakin honen aitxak indoiaz, eta nik ez dut nahi joan partidura. Gureai behintzat ez zain importa gu ez bakoaz partidura. Badode beste atzuk, ane hon behar direla, eta gola sartzen dute bakoitzean, hola egiten dute, eta gureak ekik hori sekul ez diguen. Ja, eske... Sekul ez duelako goli sartu, Aiko itxaua... Bera defentsa da, baina bera esker... Defentsa ona? Oso ona. Suar lasaia da, eta ez diote goli sartzen suar ere. Hori da. Zut oso. Lehenko gurean beste bidixo bat ikusenaren entrenatzaile batena mungian,
eta jaten zan bera holan aurrian, eta umedanak atzien. Eta esaten zaten, kaixo urtzi! Eta berak esaten zen, zuzara Peru. Zuzara ez dakizen bat da. Hautzagatik. Hautzagatik bakarrik da, 40 edo ume, eta danak asmatzen ditun, Tentzau. Bueno, hementxe holaxe jarraitzen dugu, hau gixatzen, utziko zau denboratxo bat ondiokan geixau, patatak frigituta dauzenean gatza bota, eta frigituta guztiz ez, baina gero sartuko itxu gixatuan, hau igual birrindu ingou, saltza beratzeko finaua, eta, dana batera zerbitzatuko dugu. Bueno, listo, frigitu ditugu gure patatak, gatza bota, bakizu beti ataratzen dinean, eta hementxe gixatzen utzi ditugu, pare bat minutu. Hementxe gure galeperrak, jatetxeetan zeran gora begira, bera begira, etzan da. Oso ohikoa da, erditik moztu, eta ero irekita holan liburuan. Bai ez? Holan ikusten dena, baina, ez da holan oitu, un horrelatera behar da beti, ez da arau bat. Guria joan gara, etzan da. Etzan da, eta patatatxoekin. Holaxe. Hau izango da, razio bat pertsonako lehengo plater bat aukitzen bozu. Eta bestela, igual. Bi ere onpintzen dira, Galeperrak azkenean, iztarra dauka pixka bat, paparra, eta gero txupatzea gustatzen zaio, baina eguneko menu bat aukitzen bozu lehengo platera hau da postria, batekin, ondo. Beraz, hau da gure galeperra, saltzan. Takos honetan, bin artean elkarbanatzeko, segure eguneko menuan badaukau sopa, gero. Bai, zarrerakoa bat badaukau, orduan, nahin pikoteorako da. Piskateko azkenean dastatzera etorri gara. Eta gero bonboiak bebai ekarri itxu norbaitek posterako. Ja, zaitik ekarri itxuzte bonboiak. Taldekide baten urte betetzen izan da, eta bai. Hori ere, ni zure baimenarekin, iztarra ni beti oso iztarzale izan, naiz? Ona. Saltza goxua. Zian tomatia, zipula... Eta eragisa bebai, xamurra dau. Osona. Osona. Egia da, honek astegitakoak xamurra baiatzen. Beste denbora gehiago berri izaten dituzte. Baina hauek, hita da. Hori aukie aztazkenetako errezetek. Tradizionalak, goxua diela. Ze urtietan Oregon die, arrazoi batenatik. Eta ontxe, ez daki goñatikoa dan edo ez, baina arantzazuko sopa. Baratxuri sopa, txorizoarekin arantzazu erera. Oñatiti datorren, ez dakigu, baina bakigu liburu honetatik datorrela. Hori bai. La cocina vasca. Eta bertan, 83. horrian, zenba baratxuri sopa kontatu itxu Patri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ez da gutxi, nik ontxe hori liburu bat atara dut, eta daia kalabaza krema bat. Bakoitzetik bat, baina hemen bakotzetik, pila bat dauz, hainbeste horri, aprobetxa bai, mire. Hau izango da arantzazu erara, eta prestatuko duguna, modua bintzat, hau izango da. Lapiko bat beratze jarri, olio pixka batekin, eta txorizo zerra batzuk gehituko ditu. Hau gorretzen danean, baratxuria txikitu eta gehitu. Piper morroak txikitu eta hauek ere lapikora. Tomate saltza pare bat tomate gehitu, eta hauek erregozitakoan, ogi txigortua gehituko dio. Urarekin busti eta ordu erdiz egozi ondoren, zerbitzatu. Orduan, boixa, olio tanta botako diot, kontutan izan da, txorizoa jarriko dela hemen erregozten, eta berezia da, errezeta honetan, neurriak, ez? 8 txorizo xerra. Bai? 8 izan behar dira. 8, ez? Ez dago jarten zetan bainakoak, karo, alda izan, olako finak, olakoak... Ez bada, bitu, pentsatu danaz, gaina, zerrak. Zerrak jateko, gero hauan sartzia... 8 baino gehiago badauz, baina gaina, oin, biderbi ingo dut. 16. Erditik moztuko ditut, eta holan, gero, ahora sartzeko mokaguan, erraxoa izango dira. Hau, barrura, gero piper morroa, baratxuria, gero piper morroa, baratxuria, hainbeste bestauka. Hiru atal bakarrik. 3 atal, 150 gramo ogi... Bai, sekale ogi. Sekale ogia, bai, gainera bitxia. Sekale ogi esaten du, txigortutakoa. Eta hemen induana, xerrata moztuta ekarri dut, eta gero, labean txigortu dut. Bota. Baina, guztienezko kasola batek jaten da, bai, baina induzioan ez du funtzionatzen.
Ja, baki, bai. Bueno, hementxe daukau. Tipikoa izaten da, holako Bai. bustinezko lapiko batean itea, bueno, holakorik ez daukagu hemen. Hemen zigor jartzen dago, arantzazu erara, berakatzopa arantzazu erara, Bai. napar erara, euskaldun erara, 3 eratara da. Sopa de ajo baska bat, sopa de ajo baska 2, eta 3. Gero dau, arabar erara, gero dau, donostia erara. Gero badau, hau, berakatz sopa txigortua. Gero dau, bueno, barazki ekin dauz pila bat modu. Eta gero bakoitzak bere etxean ezberdin iten du. Bai, argi dau, Euskal Herriko sukaldaritza berakatz sopak markatu zauela. Eta egia da, Aita Barandiaraneko 20. mendian, esan zauen, mende hasieran desklabeatzen zauen, baserrixetan asko ematen zala, zaizkenean, biezinun bakarrik, olixo tanta batzuk, olixoa be, garestixa zan, ogixa desente, Lehorra, bezperakoa, ero 2 egun, ero 3 egunetakoa. Berakatz ugari, eta ura, hori mundu osoak zaukan. Eta gero egia da, Espainialdian asko eman dala piperautza jartziana, baina Euskal Herrixan ez da hori ikusi, igual noixian behin, norbaitxik pipertxorixeroren bat edo botako zatzen, azkenean aldaerak dauz, baserrixa dauzen moduan, eta errezeta liburu honek esaten dauen moduan, ez? 12 forma desberdin, berakatz sopa bat itxeko Euskal Herrixan. Beraz, bakoitzak bere ikutua dauka, baina, oinarrixak horrek izango ziren. Ura, berakatza, ogia eta olixua. Eta listo. Hor, Kastilloren liburua, Euskal Amonen errezetan liburua, hor Nafarrokoak, Gipuzkoakoak, Bizkaiakoak eta atze dituena, hor, ikusten da, emakume bakoitzaren errezetak. Eta hor, baratxuri sopak pila bat daude, eta ez dakit bi berdina daude. Ja, bakotzak bere ikutuarekin, egia da oinarrean zuk esan dakoa, ez? Osagaiak, berdinak erabiltzen dituztela, baina gero prestatzeko modua denporak eta ez daukate zeikusirik batetik bestera. Eta ogixan aukeria bai desberdina izaten da, ez? Hemen bitxia da, sekale ogisa aukeratzen dela, normalian egia da, pistolako edo sopako ogia izaten dela, hori luxenga da ilunaia erreta egoten dana, da oso zikua dana. Baina, gero, sekalana, pistola, boron askoa bebai garai baten erabiltzen zan, hartuana, garai baten hartatxikiana izango zana bebai ogisa erabiliko zauien, eta erabiltzen da. Bitxia dana edo, errezeta historiko ugarien artean batek gaientzen dau, eta da, 1930an, Mujeres Españolas aldizkarian egon zan bat. Gaina dau, euskal... Hitz batzuk eta euskara sartu zituztenak eta hori, Pila bat. Eta gainera, esaten dau, sopa gutxi egin ezkero, zeken edo miserable gisa geratuko zarela, sopa horretatik jaten duenak errepikatu egin nahiko baitu. Hau da, sopa hau ein ugari, ze jendeak errepikatzen dau da gustatzen da. Eta, bere ikutua esan, berakatza itxia urrestatuta, oso gorritxuta, ogi frijitua, bota bizan, gero saldaun bat, azafraia, azafraia luxuzko produktua da. Eta gero, ukitu gisa, arrautza zuringoekin lotutako maonesa koiarakada batzuk. Eta, hau omen zan oso krematxua, eta holan, zaporez bai oso potentia. Beraz, gureak, hori behitu sekulestu den ekusi, txorixoa dara, gaurkoa, txorixoa, eta tomate saltza, hor, errezetan esaten du, pare bat tomate, zeintzuk zuritu inditugun, hasiak kendu izkigun, da laukitxotan moztu. Bestela, tomate saltza ere behila dut. Tomate birrindua, Hau, utziko dugu hemen, pixka dena erregosten, eta ogia jartzen du. Lehen, fin moztu aldezun eta finen, eta gero txigortu, ogi txigortua. Eta urarekin, hemen ura daukat, eta salda beharran ura erabiliko du. Eta pikante pixkate, baratxuri sopa bada, pikante askatzen du. Berakatzak egisa da, moten dotzala, baina, pipermin bat sartzen dozu behar. Pipermin jagalan edo, edo, kasunetan txoixua, pikantea aldozu aukera. Hori da. Eta listo. Ni ogia, fin mozten. Goxua. Liburua zeinena da, hemen behin baino gehixautan, Ana Maria Kalerana. Hau nik uste dut, 70. da 80. hamarkadan, hainbeste liburu inzitxun, nik uste dut, Euskal Etxe danetan, edo Euskal Sukalde tradizional danetan, badauela olako ale bat. Eta espaldin baukazu, eskatu amai, edo eskatu amamai, izebari, behitu olako bigarren eskuko dendan baten, ziur, aleren bat aukitzen dozula. Hau izan zen,
nik uste dut liburu salduena bere garaian, eta, bueno, Ana Maria Kalera berez erizaina zan, mea liburu pila bat idatzi zitxun, eta, bueno, berai gustatanako idaztia, eta sukaldaritzan aritzia. Beraz, honek egin zitxuna da... Dana frogatzen zuela, errezeta guztiak erortzen errezetak bildu, zebera esan sukaldari berez, bildu egin zitxun, eta gero biltzen zitxunak, proba bitzen zitxun, ziurtatzeko liburuan agertzen ziela, kalitatea eukiko zabiela. Beraz, bueno, 12 berakat sopa behintzat, badakigu, egin zitxula. Lan zorrotza. Hemen, sopan kontua, bueno, hainbat errezetan, badaude honek tipikoa dienak, porru salda, errain sopa, lehatza saltza berdean, marmitakoa eta olakoak, aldaera bat baino gehiago, olako liburuetan denetan agertzen da, eta gaina hori, aldaera guztiak agertzen dira, eta asko aldatzen da, eskualdearen arabera, ohituren arabera, ero nun zeuden eitzen zuten baratxuri sopa hori. Orduan hemen, Euskal Herria txikia da, baina toki batetik bestera, bueno, gastronomikoki, ohiturak aldatzen die pila bat, eta hori, baratxuri sopan, ero beste hainbat errezetetan gertatzen da. Ikusten da. Eta, bueno, baratxuri sopak ondiokan ez dauka Guinness errekorrik, baina beste sopa batek bai. Eta hori da, letra sopan kasua. Badau, ingeles bat, tipo bat, Jacob Chandler, eta, bueno, bera, Guinness errekor bat gainditu dau, nun, bueno, letra sopa bat emon sotzien olako katilu baten, eta 2 minutu eta 8 segundotan, aurkitzu zituen, ingeles alfabetuko 26 letrak, aurkitzu danak, eta gero ordenatu inzituen. Atik zetara. Beraz, hori errekor bat da. Eta gainera, berak esan zaben, gogua zaukala olako errekor bat eiteko, eta hemen ikusi zauela holan bere tartia, eta egon zala, entrenatzen, azkenean, ikusten marka bakoitzak zer berezian zaukan, adibidez, M eta V bikoitzaren artean. Ez berdintasuna. Bueno, hor, usteot, ikertu zuela, zein izango zen, tamainu perfektua, katiluana, ondo ikusteko, goiara, behar zuen horretarako, eta... Eman zauen denboria aztertzen. Horre, asko izaten dira, honek kirolak indalututakoak, Guinness errekorrak, honek ere bere denbora, entrenatu zuela, esan behar dugu, Eta badakitu zeikin zaukan bilurra? Zakan bilurra, zeberak esaten zaren, fabrikatzaile bakoitzak, hau aleatorioki sartzen ditxula letrak sopa bakoitzean. Letra guztiak ez egotea hor. Karo, eta berak esaten zaren, baina jarten bostie, katilu bat, nun ez dauzen letra guztixak, ze pasako da. Bueno, ez jako pasau, eta 2 minutu da 8 segundotan, atara zauen. Pentsau. Orduan, erronka nahi baduzu, eta aspertuta baldin bazadute, erosu olako sopa bat, eta hartu, eta hemen gurean ogi atalak esan behar nizuen, baina badakizu hemen jarri duen ogia, behin barazkiak eta hor piperra eta tomatea derregozita ondanean, bota diegun ogia hemen pixkat erregozi dugu, eta hemen oin pure bat ingo da. Hemen azkenean ingo da ogia ordu erdian desegin ingo da, eta ni bestela espada desegiten gustatzen zait gero alaskarekin ematea, eta, horko bersioen baten ere egongo dana da, hemen aukera arrautza botatzea, ez botatzea, arrautza galdarrestatuta, arrautza irabiatuta gero apurtzea, baina hori ordu erdi barru izango da, beraz oin itxoitea besterik ez egu falta. Mariak bustinezko kasuela esaten zuen da. Bentsa zerbitzatzea, zerbitzatzeko garaian, baina bitu, ikuste duzuen moduan, hemen dauden atal lodixauak horiek die txorixoan, pusketako sartu ditugunak. Eta, hau da, utzaiten dagoen erako. Egia da, dastatu dut, gatz puntua eta atalatzeko, eta ni, takit honi baratxo isopa dituko niok. Txorixoak ematen dio nortasuna, ematen dio, baina, eta hori, pikante puntua falta zaio, nik etxian niretzako oin hartu du liburutik. Baina nik etxian olan piperra dutzen min pixka bat ere botako niok. Hemen daukazue gure baratxuri sopa txorizoekin arantzazu erara. Txantxikuarra edo, ez? Ez dakit. Salto katerakoak gara ujanda gero. Txorizoa harrapatu behar da. Baukaketu puntua, txorizoak eta piperrak emate dutzena. Baina bai, egia ez dela holan berakat sopa tradizional bat. Ez, eta berakatza ni pilo bat pogotatzen diot, eta honi 3 atal edarra bota dizkio, baina
Egia, ez daukala holan berakat puntua hundisa, eta Ona. hori abantaia bada, berakat feskako nahi guztetan. Hori da, bai, beste errezeta badalako. Azkenean, hemen dago zuen beste sopa bat, indar berritzen duena, Bai. merkia, erraz prestatzen dana, eta, bueno, gaur gauerako ideia bat. Biharkoa, bihar emango dizugu, Ja. txorien hemen izango. Agur, bihar arte. Ondo izan.